Kaixo, hau bezalakoak askotan agertuko zaizkizu problema algebraikoen artean. Enuntziatu geometriko dauka, hau da, irudi geometriko bat agertzen da gure enuntziatuan. Triangelo zuzenaren, azaleraren eta hipotenusaren kontzeptuak oso garbi dituzula suposatuko dugu. Halako problematan, estrategiarik onena irudi bat egitea da. Enuntziatuan agertzen diren datuak eta galderak irudian bertan kokatuko ditugu. Azalera 120 metro karratukoa da. 120 metro karratu. Hipotenusa alde luzena da, noski, 26 metrokoa da. Eta galderan agertzen diren galdegaiak edo ez ezagunak, bi katetuak, X eta Y deituko ditugunak. Nola lotu datu eta ez ezagun hauek? Batetik, azaleraren datua erabil dezakegu. Badakigu azalera formula honekin lortzen dela. Guztirako azalera 100 metro karratu horiek lortuko dira X bideri zati bi eginda. Hortik ekuazio bat sortuko da. Bi ez ezagun dugunez, bigarren ekuazio bat beharko dugu. Nondik lortuko dugu bigarren ekuazio hori? Triangelu zuzenetan betetzen den propietate honetatik. Pitagorasen teorema. Pitagorasen teorema. Zer dio teorema honek? Kateto karratu gai beste katetoa berbi, berdin hipotenusa berbi. Eskema eginda zuzenean ikusten dugu ekuazio sistema bat planteatuta daukagula. Hau da, lehen testu bat zena adierazpen algebraiko bihurtu dugu. Ekuazio sistema hau ez da lineala, bigarren mailakoa da, eta ebazteko metodorik onena ordezkapen metodoa izango da. Hirugarren urratsa, ebaz dezagun. Lehenengo ekuazioan izendatzailea desagertarazten dugun, gero X askatzen dugu eta bigarrenean ordezkatzen dugu. Horrela ordezkatuta izendatzaile komuna eginda eta izendatzailea kenduta, ekuazio bikarratua geratzen da. Ekuazio bikarratuak ebazteko prozedura jarraitzen dugu. I karraturi Z esaten diogu, beraz, I berlau Z garbi izango da. Aldaketa hau eginda, bigarren mailako ekuazio bihurtzen zaigu, eta bere soluzioak hauek izango dira. Soluzio horiek bigarren mailako ekuazioarena dira. Ekuazio bikarratuaren soluzioak lortzeko, egindako aldagai aldaketa desegin beharko dugu. Beraz, lortutako soluzioa Z bat 100 eta Z bi 576, berez ikarratuak dira. Orduan, lehenengo soluzioetatik iren bi balio posibilitatzen dira I bat R100, hau da 10, eta I bi horren kontrakoa minus R100, hau da, minus 10. Eta Z-aren soluzioetatik beste bi soluzioetako dira. I3 dituko duguna R 576, 24 da, eta bere kontrakoa. I4 minus R 576, hau da, minus 24. Eta I bakoitzeko X-en balio bat daukagu. X bat, X bi, X hiru eta X lau formula honetan ordezkatuta lortuko dituguna dira. Hemen 24 minus 24, 10 eta minus 10.
Ekuazio sistema ebatzita dago, baina ez dugu problema amaitu. Soluzioak azaldu behar dira, hau da, interpretatu behar dira. Azken finean, triangelo baten aldeak dira, katetoak dira aurkitu ditugunak, orduan katetoen balioak ezin dira negatiboak izan. Orduan, soluzio hau eta soluzio hau, bigarrena eta laugarrena, ez dira soluzionak. Lehenengo eta bigarrena dira balio dutenak. Esandakoa idatziz azalduko dugu. Esan bezala, hemen idatzi dugu katetoen luzerak 10 eta 24 edo 24 eta 10 izan daitezkeela. Grafikoki soluzio horiek adierazten baditugu, kontuatzen gara bi triangelo horiek triangelo berbera dela, batetik bestera pasa daiteke, hasieran espazioan biraketa bat aplikatuta eta ondoren planoan errotazio bat eginda. Hau esan da, problema guztiz ebatzita eta guztiz azalduta geratu da.